Ba, temporalde hasiera guztiak bezala, eta nik uste dut talde guztiak bezala, ba, ilusioarekin hasten gara, lanean hasiko gara, eta pizkana-pizkana ikusiko dugu, ja, zen neurria ematen dugun. Ez da egon aldaketa hundirik plantillan? Ez, nik uste dut oinarria gelditu dela, eta gero, ba, uste dut genituen gabeziak saiatu gara betetzen, eta ia asmatu dugun. Eta zein da helburua? Hortengo denboraldirako. Bueno, helburua oraindik ez dugu finkatu, ezta? Helburua da lehenengo partido irabaztea orain. Momentu honetan da lehenengo partido irabaztea. Eta hortik aurrera nik uste dut 10. jardunaldiaren ostean 12 hortik ja finkatu behar dugu ja helburu bat, ja taldea nola egokitzen da kategoriara eta gero ba hori. Aber, orduan finkatuko dugu helburua. Liga hasiera ikusita badirudi eskuragarria dela, baina gero jolastu behar da. Bai, eta gainera pentsatu behar da, batzuk dira igo berriak aurten, beste batzuk pasan urtean igotakoak, eta normalean talde horiek ilusio handia daukate, eta ez da izango bat ere erreza irabaztea. Orduan gu lanean ipini behar gara, eta alik eta azkarren gure jolasteko modua ba, finkatu, eta hortik aurrera ikusiko dugu.